Bat patzekotan nola bereziki influitu naguna Mars Volta esango dut. Fantomasen Suspended Animation. Blue Veins, de Raconteurs taldeak. Asko gustatzen zait Tutankamonen beti heltzen da drama, bai abestiaren letra eta batez ere esaldia. Azken aldian gehien bat streaming bidez, entzuten dut. Agian etzan, nire bizitzakoa ez dakit, askotan izan naiz, baina hola azken aldian ikusieten azkenetakoa Gara Rock Festivalean egon ginen Royal Blood ikusten, beste dain bat talderen artean, eta horixe esango dut, asko gustatzen. Aztuko ezeten kontzertua izan da naiz Roxakin duela urte desente Iruñako herrikoan jo genuen Sanferminetan eta izan zen nebizitzako kontzertuin pasatiena, ze jendia gainean euri izan eta gila esan oso ondo pasa genuen. Gustatzen zaizkit igual gaztetxeak orokorrean batez ere musikariak gertu daudenean eta ez horren beste estenatoki handitan eta edozein gaztetxetan. Uste izan zala negu gorriaken ideia zabaldu, ez dakit ditun 6 o 7 urte. Eta hori izan zen, lehenengo albuma. Queens of the Stone Age-en B. James